gaurko programan osasuntsu eta poziken landuko ditugu harreman osasungarriak. Denok dakigu, ez da, Ibon? Zer diren harreman osasungarriak. Eta zu mediku moduan, psikologoa ez bazara ere, nik uste, oinarri bat dugula, ez? Jakiteko zergatik diren osasunerako harreman osasungarriak eukitzea, ez? Baita ere psikologikoki eta, gero baita ere emozionala batzutan ere fisikora joaten delako, ez? Bai, hori da. Azken finean, erlazio osasungarriak izatea baita aspektu asko ukitzen ditu, ez? Maitasuna, baina baita informazio txar bat edo negatibo bat ematean asertibo izatea, baita iraingarria ez izatea, ez? Gauza asko kontuan izan behar ditugu, gure erlazio sozialak mantentzeko eta gutxinaka elikatzen joateko edo handitzen joateko. Asertibotasuna ez, askotan hitz egiten dugun zerbait da, ez? Zer da espezifikoki? Zuk nahi duzuna esatea mindu gabe horrelako zerbait izango litzateke? Bai, zerbait egin nahi ez duzunean hori plazaratzea edo beste pertsonari esatea, baina, iraindu gabe eta zure posizioan geldituz, erakutsiz, argudiak emanez eta erakutsiz, zu kortikan ez zarela pasa behar, ez? Marra gorri hori ez duzula zeharkatu behar. Mugak ere, marra gorriak ere oso garrantzitsuak dira, ez? Gure harremanetan, zoriotsu eta osasungarri funtzionatu ahal izateko, ez? Bai, oso garrantzitsuak dira, askotan aurkitzen garelako situazioetan, ez? Nahiko, konpromezu maila bat edo, konprometituak sentitzen garenak eta garrantzitsua da beste pertsonari muga horiek jartzea, baita gure erlazioa izateko, ze azken finean mugak horiek jartzen ez bali ditugu eta guk beste pertsona eskatzen diguna horrekin aurrera jarraitzen baldin badugu, gero hor, ez? Atzekaldean gelditzen da eta negatibotasun edo beste pertsonarekiko gauza negatiboak ikusi ditzazkegu edo, ez? Renkor esaten moduko bat eragin, ez? Baita ere esaten da, ez? Ulzera moduko bat sortzen dela, ez? Baina bai egia dela, askotan emozionala gero fisikora eramaten dugula, ez? Bai, antsietatea daukan jendea edo tripako minak izan alditzake, edo ez dakit arnasketa falta, ez? Oxigeno falta hori, diarreak izan ditzakete, gauza askotan isladatzen da gure osasun mentala, ez? Osasun fisikoan baita. Eta horretarako baita ere, askotan, igual ez dugu aurrera inbeste eramaten, ez? Baina beharrezkoa da gure familia eta lagunekin, ez? Argi eta guri gabe alden heinean hitz egitea ez eta harremantzea, ez? Bai, eta bestenaz, badaude mekanismo batzuk edo badaude ariketa batzuk egin alditugunak, guzti hau lantzen joteko, ez? Gauza bat deitzen dena journaling edo, kuadernotxo batean jartzea adibidez, gure emozioak edo egun horretan bizi ditugun emozioak idatzi, nola sentitu garen, eta hori isladatu kuaderno batean eta denborarekin irakurtzea gauzak ulertzeko edo gure erlazioak ulertzeko beste jendearekin. Mindfulnessa adibidez, baita itzen genuen horri buruz, baita gauza hauetarako oso baliogarria da. Eta gero, baita ere, bestaldetik, empatia eta entzute aktiboa ere nahiko garrantzitsuak dira, ez? Ez bakarrik gu ongi sentitzeko, baizik eta ulertzeko bestean nola dabilen, ez? Bai, azken finean, ekilibrio moduko bat, ekilibrio bat aurkitu behar dugu, ez? Asertibotasuna eta empatia horren artean, ez? Garrantzitsua da, ez? Guregan pentsatzea, baina baita ere bestearengan. Bestearengan eta nola sentitzen den, eta askotan, erdiko puntu hori aurkitzea edo bilatzea. Eta ze gomendio emango zenioke hori pertsona bateri modu osasungarriago batean edo osasuntsuago batean harremandu nahi duen horreri? Hitz egin ditugun
gauza guztia hauek kontuan izan, ez? Entzute aktibo hori, asertibotasuna, empatia, bai, horiek izanen lirateke garrantzitsuenak. Ba, horrekin geratuko gara, eta saiatuko gara gure harremanetan hori praktikan jartzen. Hori da. Batzutan ez arresa, baina egin behar dugu, ez? Bai. Hurrengo arte. Hori da. Bai. Agur. Agur. Diabetesaren prebentzioa osasun prebentiboan. Diabetesa gaixotasun metaboliko bada eta batez ere diabetes tipo 2 ohikoa da. Gaixotasun horren prebentzioa funtsezkoa da. Osasunaren hobekuntza eta bizitza kalitatea handitzea helburu duten ekintza garrantzitsuenetako badelako. Prebentzioa honela egiten da. Elikadura osasungarria. Azukrearen eta gantzen kontsumoa murriztea, zereal integralen eta frutak eta barazkia bezalako elikagaiak kontsumitzea. Odol sugararen kontrola eta pisuaren oreka hobetzen laguntzen du eta horrek diabetesa prebenitzen du. Jarduera fisikoaren garrantzia. Ariketa fisiko egiteak gorputzaren sentsibilitatea insulina hobetzen du eta horrek odolean azukre maila egonkorrak mantentzen laguntzen du. Astero 150 minutuko ariketa moderatua egitea gomendatzen da, diabetesa prebenitzeko eta osasuna hobetzeko. Pisua kontrolatzea. Obesitatea edo gehiegizko pisua diabetes tipo 2 garatzeko arriskua handitzen du. Hori saihesteko, pisua kontrolatzea eta mantendu gai orekatuak dituzten elikagaiak aukeratzea funtsezkoa da. Oherako ohitura osasungarriak. Loaren kalitatea hobetzea eta estresa kontrolatzea ere lagungarria izan daiteke diabetesa prebenitzeko. Hormona oreka eta metabolismo hobetzen laguntzen duelako. Diabetesaren prebentzioak ohitura osasungarriak ezartzea eskatzen du egunerokotasunean, eta horrek gaixotasun metabolikoak saihesteko eta osasun orokorra hobetzeko laguntzen du. Orain, gatz kontsumoa murriztea bihotz hodietako osasuna hobetzeko gai honi buruz hitz egingo dut. Bueno, alde batetik, osasun munduko erakundeak, hau da, OMEk gomendatzen du 5 gramo gatz baino gutxiago hartzea egunean. Bale? Hau da, koilaratxo bat inguru egunean. Gatz gehiegi ekartzearen arriskua zein da? Bueno, alde batetik, tentsio altuagoa izatea, bihotzeko gaitzak edukitzea eta iktusak. Zer elikagai daude gatz ezkutua dutenak? Bueno, gehien bat prestatutako elikagaietan dago gatz ezkutu hau. Hau da, este-beteetan eta haragi prozesatuetan, saltxitxa, kurdaiazpikoa eta abar, ogia eta ogi txigortuetan ere bai, gaztak ere batez ere gazta onduak badute gatz haunitz, gero salsak eta salsa prestatuak, hau da, ketchup, soja salsa, ensalada salsak eta abar, plater prestatuak, zopa poltsak eta janari azkarra, fast food deiturikoa, eta gero snackak, patatak, gaietak, aperitibo gazituak. Zein alternatiba osasungarri erabiltzen alditugu gatza murrizteko sukaldean? Bueno, pues espeziak erabiltzea oso gomenigarria da, oreganoa, albaka, presilla, piperbeltza, erromeroa eta abar. Gero zitrikoak eta ozpinak, limoizukua edo sagardozpina, zaporea emateko. Eta gero oso komenigarria da ago ohiturak aldatzea. Hau da, gatzik gehitu gabe sukaldatu eta daztamena ohituratu horretara. Gero ere komenigarria da elikagai freskuak eta etxean prestatutako elikagaiak aukeratzea. Gatza murrizteak ez du erran nahi janaria zaporerik gabe jatea, baina bertze osagai batzuk erabilita zaporea beratxa ere lortzen aldugu gure plateretan. Gatz gutiago, bihotza osasuntsuago edukitzea erran nahi du.
Eta, bueno, azken finean, betikoa ez, gomendatzen da, etxean sukaldatzea eta prozesatutako produktuak gutxitzea da lehenengo pauso eta garrantzitsuena. Tipsak bankoan edo fondoak bankoetan. Jarriko ditugu behatzak aurrera begira, hankak zuzen, eta oso garrantzitsua, besaburuak ez dira egon bara horretuta bez eta atzera kaskapulak, erabat bata besteari pegatuta. Eta egingo dugu, ukalondoak atzeraka tolestu. Atzeraka eta ipurdia joan bara lurra bilatzera. Baina mantendu behar dugu beti, besaburuak atzekaldean eta ez hemen. Ariketa hau ez da proposa, sorbalne mugimendua ez daukaten pertsonendako edo oso prohibildua limaukazu bizkarreko goikaldea eta dituzun besaburuak ere aurreratuta zure postura normalean. Orduan, horretarako badoi beste ariketa batzuk baina. Ostela, oso ariketa gokia da, hemen, atzeraka eta gora eta bera. Oso gora egiten bazaizu hau, egin dezakezu palanka moztu, motzago jarri eta hankak horrela ipini. Horrela indegu errazago eta gainera postura honetan hankaren laguntzera dezakezu pixka bat bultzatzeko behar balin baduzu. Baina garrantzitsua da ukalondoak atzeraka joatea eta ez alboetara. Alboetara joaten bada, gertatzen dena da, besaburuak joaten dira aurreraka. Aurreratu egiten zaizkigu. Eta guna ditugu atzean. Horregatik ukalondoak beti atzera. Ondor? Ongi, orain kuadrizepsa luzatuko dugu. Landuko dugu kuadrizepsa frakzionatua, bakarrik kuadrizepsa, eta gero landuko dugu kuadrizepsa aurreko kate muskular osoarekin. Orduan, jarri gaitezke albo batera, kusina erabilita, eta horkatiletik hartu eskua. Atzera bota eta erretrobersio pixka bat egin. Zer da erretrobersioa? Erretrobersioa da saiatzea gure aldakak saietzetara elkartzea. Bada pelbisaren mugimendua. Orduan, hemen izango genuke antebertsioa eta imaginatu baloi bat daukadala erdian eta halako mugimendua egiten dio dela, erretrobersioa. Honekin, gure sorbalda zuzen jarriko dugu. Erretrobersioa, antebertsioa. Kurbatura dago, ez dago kurbaturarik. Hau jakinda, hanka hartu, horkatiletik, atzera bota, eta erretrobersioa egin. Saiatu gure aldaka edo gure pelbisa, gure saietzetara, joatea. Hola, 40 minutu bat egon gaitezke. Aurreko partearen kate muskular osoa edo kasi osoa landuko dugu. Eskuinarekin egingo dut ariketa hau, zeren normalean eskuinak gara. Normalean, jende gehiena eskuina da. Eta normalean kate muskular hau tentsio gehiagorekin izanen da. Hartuko dugu bi hankak barrura, zuzenduko dugu pixka bat lunbareak, esku eskerrarekin horkatila eskuina hartuko dugu eta abdominalaren kontrakzio txikiarekin hankak lurrera botako ditugu. Orain, luzatzen ari garen hanka eta belauna lurrera bota behar dugu. Besoa, gora. Eta saiatuko gara
retrobersio pixka bat egiten, pixka bat soilik. Hemen bai, lumbareak pixka bat kurbatura hartuko dutela, baina gutxi izanen bada, ez zaigu inporta. Ariketa gogortzeko, edo pixka bat aurrerago bateko, egin dezakeguna da, hanka lurrean dagoenarekin, pixka bat pelbisa altxatu. Eta eskuarekin atzera jun. Hor, 40 minutu bat egongo gara. Nik esango nuke perfekzionismoa gizarte hontan sortu den gaitz berri eta oso zabaldu bat dela. Terapian asko landu egiten dena eta arazo asko ekartzen dituena. Perfekzionismoak zer esan nahi du? Geroz eta hobeto egin behar ditu dela gauzak, ez naizela konformatzen lortu ditudan helburu edo helburuekin, eta nagoela beti nire buruari esaten ez duzula lortu nahiko zenuken hori. Eta gainera askotan ezin da lortu, ideia bat delako eta gero realitatean hori ezin delako eman. Zer sortzen du honek? Estres ugari, klaro, egon behar zarelako denbora guztian pentsatzen eta egiten gauzak ahalik eta hobekien eta beti zure burua gainditzen, ez? Egin duzun hori gainditzen eta hobetzen. Zer ekartzen du honek gainera? Autoestima asko mintzen du. Nire ideia delako ez dudala inoiz lortzen nik nahiko nukeen hori, eta orduan nire buruari esaten diot ez duzula zertarako balio, ez? Nolabait. Honekin gero datoz beste nahasmendu emozional guztiak, antsiedadeak, depresioak batez ere, bestelako nahasmenduak, adibidez, obsesibo-konpultsiboak direnak, ez? Perfekzio hori lortzeko dena mekanizatzen dute, erritual pila sortzen dituzte, mania pila, eta klaro, horrek eragiten duena da besteengan nolabaiteko ez dutela berarekin egon nahi, edo ez dutela berarekin lanik egin nahi, asko kargatzen dute, oso kritikoak dira, inkluso beharrezkoak ez diren gauzekin, arazo sozialak sortzen dira, eta sormena eta malgutasuna asko galtzen da, orduan geroz eta zaitasun gehiago daude, nahi duen hori lortzeko, bai? Geroz eta zurrunagoak bihurtzen direlako, eta orduan geroz eta aukera gutxiago dituztelako benetan gauzak ongi ateratzeko. Egia da, exigentzia pixka bat eukitzea ongi dagoelako, ez? Autosuperazioa, lana ongi nahi egite izatea, ez? Eta horrelako ideiak ditugunean, baina arazo sozialak sortzen dizkigunean, lanetik kaleratzen gaituztenean, inkluso batzutan sortzen dira horrenbesteko maniak eta obsesioak edo, lana ere galtzen aldugula, bikotea galtzen aldugula, edo bestelako nahasmenduak sortzen aldirela elikadurarekin, eta orduan, ikusten baldin badugu gure burua benetan gaizki oso antsiedadea handia dugulako edo estresa, elikadurarekin oso gauza arraroak egiten hasi garelako, edo kirolarekin ere bai, obsesionatu egiten gara, eta gorputz perfektua nahi dugu ere bai, ez? Edo inkluso gure buruari min egiteko ideiak ditugula, inkluso buruaz beste egitekoak. Orduan, egoera horietan oso importantea da psikologo batengana jotzea edo profesional batengana jotzea, hau aldatzeko eta gure burua zaintzeko eta babesteko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.